zazpi gara, hemen, Lasoa, Euskal Pilota Jokoari buruzko erakusketa estrenatu baitute, berehala barnetik ezagutuko dugu elgarrekin egon gurekin. Ongi etorri! Guazen oraina irisagiraino, erriko plazaren erdian dagoen ospitale etxera taintxusen. Historikoki zen Malteko ordenako ontasun bat, lehen ospitaleko ordena hori lehen erdiaroan ezen hola da izan daitzen zen Jerusalemeko zaldunen ospitali bat zen. Eta gero, ara, urtak joan einean, bilakatu dena Malteko ordena. Zanta zaldun horiek tokiz aldatu dira historiaren arabera. Eta gero lekua bilakatu da ondare zentru bat. Ikasleak hartzeaz gain, hemen erakusketak proposatzen dituzte ere, Lasoa Euskal Pilota jokoari buruzko argazki hauek konparazione. La pentsatzen dugu gehiago pilota beti pareta baten kontra dela. Baina nara bada zerbait antinegotik etortzen dena, eta ala, pareta kontrako joko horiek etortzen dira parez pareko joko batetik. Ala, izan da, bon, hori urte anitzetan, mende anitzetan izan da aldaketa hori, baina nik uste dut pilotariak eta pilotazeleak interesa txamanen dutela hemen. Hori segur da. Eta txamaten dut ere interesa, pixkat lotzeko ere bi aldetako jendeak ere. Neginok ere, ala, bastaneko eta malerikako jendeak etortzea ere honatz eta han baita gehien jokatzen den ere moa, hori da. Zeberrino da badi argazkilariak hartu ditu irudi hauek, ziburun jokatu zen partida batean ezagutu zuen Lasoa, eta badira urteak gaia sakondu duela. Il n'y a plus qu'une cinquantaine de joueurs uniquement dans la vallée du Baztan, de Malerreka, faut pas les oublier. Baztan eta Malerrekako 50 pilotari baizik ez dira hortan ari, jokoa galtzorian egon zen, baina duela zenbait urte, Tiburzio Arrastoak Lasoa elkartea sortu zuen, joko zaharrau berpisteko. Eta lan hori laguntzeko, Zeberrino Dabadik liburu hau plazaratu zuen duela 10 urte. Lasoa, c'est un jeu de pelote qui se joue 4 contre 4, face à face, une gestuelle qui est très esthétique. Mugimendu ederrak preziatzen ditu Lasoan, lau jokalari biltzen dituzten bitalde lehiatzen dira buruz buru, jokoa ondaretzat dauka, eta itxoa ekarri nahi izan du zabaltze lanean, pilota zale finenek ere hainitz baitute oraino ikasteko. On croit connaître, c'est vrai, la pelote est beaucoup plus riche que ce qu'on croit. Maiz jendeak uste du pilota ezagutzen duela, baina erroetaraino joan behar da. Eta Lasoa joko zaharrena izan liteke. Horren aipamen zehatza, Frantziako Liburutegi Nazionaleko altxor batean agertzen da ere. Avec le manuel de gymnastique du colonel Amoros, on a vraiment les règles et on est sûr que ce Lasoa, c'est du jeu de longue pomme en fait. Amoros koronelak jokoaren arau eta xetasun guziak aipatu zituen bere liburuan, ikerleen zato obra hori oinarria da, eta erakusketa denboran hemen irisagin aurkeztuko dute. Argazki erakusketa irisagin Lasoa ezagutzeko balio handiko ondarea pilotazalean zat. Ez da bakarrik kirol bat, da zinez eskoleriko kultur ondare bat, eta nola etxe hau ere da kultur zentro, kultur eta ondare zentro bat bakatu, hala, zinez egokia zen, holako erakusketa bat hemen izaitea ere, baloratzeko Lasoa elkarte hori, eta hortan ari diren jende guzi horiek, ondare hau salbatzeko, baina nire transmititzeko. Irisagin ospitalea etxeak ateak irekitzen ditu astelenetik larunbata arten, goiz eta arratsaldez, Lasoa erakusketa ikusgai azaroaren 7 arte.